Kaixo, Xabier Olaso naiz eta idatzi dudan nire azkeneko liburu erakutsi nahi dizuet. Hemen daukazue. Izenburua Hanka, Moko eta Buztan. Animaliekin dantzan. Liburu hau ikaselkarren eskutik irten da plazara eta azaleko irudi eder eta koloretsu hauek eta liburu barrukoak ere Sandra Garaioak eginak dira. Zer aurkituko duzue liburu honen barruan? Hainbat gauza aurkituko dituzue. Ipuinak, esate baterako, poemak aurkituko dituzue, jaikuak aurkituko dituzue, esaera zarrak aurkituko dituzue, edo esaera berriak esan beharko nuke akaso, eta igarkizunak ere ugari aurkituko dituzue barruan. Horietako bat, esango dizuet, ia igartzen duzuen. Ara, Londresen izan nuen zomorrotxo bat ganbaran. Eta esan zidan, hain zorri, harrapatu nuen garaian. Igarkizun horren erantzuna, amenduko zuen bukaeran, baina nik neuk esango dizuet. Erantzuna zorria da. Halako beste eta beste asko daukazue eskura, eta liburu honen barruan daude guztiak. Gogoratu izenburua, Hanka, Moko eta Buztan. Animaliekin dantzan. Gogoratu, Hanka, Moko eta Buztan. Animaliekin dantzan. Ondo ibili.